2014an abiatu genituen UEMak eta Kontseilua lankidetzan lurraldea eta hizkuntza jardunaldiak. Urtez urte, egin diren jardunaldietatik 3 ondorio nagusi azpimarratu genitzake. Batetik, arnasuneek, euskara normaltasunez eta naturaltasunez aritzeko eremuak garrantzi berezia dutela euskararen normalizazio prozesuan. Eremu horien bultzada ezinbestekoa da euskarak espazio berriak irabazi ditzan. Bigarrenik, hizkuntza politika publiko guztietan egiten dira. Politika publiko guztiek egiten dute euskararen normalizazioan. Eta eragin hori askotan kaltegarria izan da. Besteak beste, arnasunen bilakaerak hori erakutsi dugu azken urteotan. Hirugarrenik, arnasuneetan kalte horiek saihesteko prebentzio lana garatzea ezinbestekoa dela. Eta prebentzio lana zaratago ere, garapen jasangarrirako baldintzak eta ekimenak bultzatu behar dira. Abitu titulu honetan alderdi hauek guztiak aztertuko dira besteak beste. Eta Koldok azalduko dizuen bezala, lanketa hori disiplina artekotasunetik eta ikuspegi ezberdinak barne bilduz egingo da. Nabarmena da bizigaren inguruak eta lurraldeak, gure herriek eta bere antolaketak nola eragiten duen gure eguneroko bizitzan eta gure ohitura individual eta kolektiboetan. Horregatik eragin linguistikoaren ebaluazioa egiterakoan eta gure inguruak, gure hizkuntza ohituretan dituen eraginak aztertzerakoan ezinbestekoa da diziplina ahalik eta anitzenak elkartzea, batez ere euskara mundua eta hizkuntza jakintza, hirigintza jakintzarekin nahastea, eta baita ere aurretikan ere hirigintza munduan sartu diren inguru girogai eta genero ikuspuntuekin ditugun amankomuneko puntuak elkartzen saiatzea, elkarlan batetik bide berri honetan jakintza ahalik eta aberatsena eta zentzuzkoena txertatzeko gure bizinguruak euskaragan eragin baikorra eta positiboa izan dezan. Ele aditu titulu honetan, eragin linguistikoaren ebaluaziorako metodologiaren tripetara iritsiko gara, kasu praktikoak lagun ditugula, irismen dokumentua egiten, zein azterlana egiten ikasiko dugu, irismen dokumentua egiteko, bilakaera indizea nola kalkulatzen den ikasiko dugu, hau da, bisitarien eta biztanleen etorrerak soziolinguistikoki zer nola eragingo duen jakiteko indizeak ateratzen ikasiko dugu, eta ondoren, azterlana egiteko, eragin linguistikoaren intentsitatea zenbaterainokoa den neurtzen ikasiko dugu, bai eta hobekuntza neurriak nola proposatzen diren ere ikasiko dugu. Beti ere, esan bezala, kasu praktikoak lagun ditugula. Bukaerako lana egiteko, hainbat kasu erreal izango ditugu eskura, horien gaineko eragin linguistikoaren ebaluazioa egin ahal izateko, beti ere, zuen begirada, ekarpen, jakintza hori gehituaz lanari, eta bide horretan etengabeko aholkularitza izango duzue.